Concentração de terras no Brasil dá origem às desigualdades pela concentração da riqueza. 50% das propriedades pertencem a 1% dos proprietários. A floresta está em chama. A floresta amazônica já perdeu 18% do seu território. O cerrado brasileiro já reduziu em 50% da sua área original. O óleo e a contaminação já atingem 9 estados do Nordeste brasileiro. O desemprego atinge 20 milhões de brasileiros. A violência no campo assassinou mais de 20 lideranças camponesas em 2019. O Brasil concentra 14% dos assassinatos a nível mundial. A cada 2 horas, uma mulher brasileira é assassinada. En Colombia, el mundo, el trabajar en las basuras, somos desplazados o desconocidos. Ebiseera bya Uganda eby'omu maaso bitangaavu olw'ensonga zino wammanga. Enguudo zikolebwa, ebitongole bya gavumenti bitadde essira mu kutumbula omutindo gw'abavubuka, gavumenti etaddewo emirembe egisobozesa bamusigansimbi okuva mu mawanga amalala okujja okutandika amakolero mu Uganda batondewo emirimu. Gavumenti tekomye ku ekyo, ekubiriza bannayuganda okwetandikirawo emirimu baleme okulindirira okubawa obuwi. Tukkiriza nga twesigamye Katonda omuyinza wa byonna, ebintu bino bisoboka. Arratsalde on. Mozambiken, ia 10 umetik bat 5 urtek baino lehen hiltzen da. Baina azken dela 20 urte ia 4tik bat hiltzen zen. Mozambiken batez beste jendia 3 bat urte joan da eskolara. Baina azken dela 20 urte batez besteko urte bat zen. Marrupan, baserritar orain dela 15 urte, 4 baserritar onenak 200 euroko uzta zuten. Orain ia 1000 badia 200 euroko uzta dutenak. Han esaten da, onde que vamos de longe, asko falta deiteko, baina donde que estamos a vir, tamén longe, asko egin da. Biztanleriaren 1%ak, biztanleriaren erdiak aina aberastasun dauka munduan. Más de 820 millones de personas continúan padeciendo hambre en el mundo. 258 milioi migratzaile daude munduan, horietatik 50 milioi umeak. Hedabideetan ikusteko aukera daukagu gugandik ez hain urrun dauden milioika pertsonek arazoak dituztela egunerokoari aurre egiteko. Gerra amaigabeak, klima larrialdiak eragin dituen gatazkak, miseria eta epidemiak. Horregatik garrantzitsua da beste eredu batzuk sortu eta bultzatzea eta alternatibak egon badaudela aldarrikatzea. Finean, pertsona guztiok daukagu gure bidea egiteko eskubidea, denak mundu berean bizi garelako. Mundukidek 20 urte bete ditu eta hasierako momentutik elkartearen helburua izan da pertsonen, komunitateen errealitatea ezagutu, hurbiletik haien beharrak zeintzuk diren ikusi eta haiekin batera alternatiba berri horiek eraikitzea. Eta hori handia da. Horregatik bide berarekin jarraitu nahi du Mundukidek. Eskerrik asko Mundukideko kide zareten norbanakoei eta erakunde guztiei eta zuri bat egin nahi duzun horri ongi etorri. Arratsaldeon eta eskerrik asko gaur hemen kulturatera hurbiltzeagatik Mundukideren 20. urtemugako ospakizun honetan. Jende mordoxka hurbildu da, Mundukiden lan egiten dutenak, Mundukideren parte direnak, hurbiletik datozenak eta baita, Mundukidek elkarlanean egiten dituen proiektuetako herrialdeetatik, urrunetik etorri direnak, hemen sorlekua, jatorria, ezagutzeko. Gaur, ibilbide bat proposatzen dizuegu, ibilbide bat Mundukideren hasieratik, hastapenetatik gaur egungo egoera ezagutu arte, eta omenaldi bat baita ere. Omenaldia, elkarte hau, gobernuz kanpoko erakunde hau sortu zuten pertsonei, elkarteei, eragile sozialei eta batez ere, kooperatibei. Os presentamos esta tarde, intentaremos entender poco a poco y con personas que se acercarán a este escenario, el recorrido de Mundukide desde sus principios hasta ahora, para entender, qué ha pasado, qué pasó con las personas y las entidades, las cooperativas que formaron esta ONG y qué es lo que ofrece Mundukide en estos 20 años, qué es lo que ha ofrecido y qué es lo que ofrece Mundukide en estos 20 años. Pero también vamos a intentar reflexionar sobre los nuevos desafíos. Nos encontramos en un momento histórico complicado, donde las desigualdades sociales son cada vez más grandes, donde empezamos a percibir las consecuencias de la emergencia climática y donde nos enfrentamos también a uno de los mayores dramas migratorios de los últimos años. Y vamos a intentar entender cómo se puede desde Mundukide responder también a estos nuevos desafíos. Así, un homenaje a lo que se ha hecho en estos 20 años, pero también a lo que se puede continuar haciendo. Besterik gabe, mundu hobe baterako edo gauzak hobetzen jarraitzeko konpromiso horrekin hasiera emango diogu gaurko ekitaldi honi, eta horretarako, pixka bat, gogoratuko ditugu zeintzuk izan ziren Mundukideren hastapenak. Nola sortu zen, nori etorri zitzaion ideia eta nola egin zen. Eta horretarako agertokira gonbidatuko dugu Javier Ruiz de Munain, harremaneko presidentea eta Mundukideko patronatoko kidea. Bueno, Javier, ahora parece que está como todo rodado, ¿no? Pero hace 20 años no era tan fácil. Y fuisteis las ONG, bueno, de personas cooperativistas, personas de Debagoiena que os pusisteis, que os juntasteis y dijisteis, bueno, existe esta necesidad, ¿no? ¿Cómo surgió la idea? Bueno, lo primero que quería decir es que había en aquel entonces ya en el Alto Deba 6 ONGs que trabajábamos en la lucha contra la pobreza, vamos a decir. Porque yo pienso que hoy celebramos 20 años de lucha contra la pobreza y además contra la pobreza extrema, ¿no? Entonces, nosotros ya en aquel entonces lo que hacíamos era trabajar conjuntamente en proyectos, trabajamos conjuntamente en actividades de sensibilización y ya como 2 o 3 años antes del nacimiento de Mundukide, ya creamos lo que es hoy en día una tienda de comercio justo que está sita en el Hiper Eroski de Arrasate, ¿no? Y bueno, pues dentro de ese, vamos a llamarle caldo de cultivo, porque yo pienso que las semillas como las ideas necesitan un caldo de cultivo para que fructifiquen, pues se nos ocurrió una idea. La idea era, oye, ¿por qué no lanzamos una campaña de captación de fondos, algo así como un día de trabajo para el tercer mundo? Bueno, pues le dimos muchas vueltas, nos parecía interesante, pero claro, nos encontrábamos con un problema, sobre todo un problema administrativo por parte de las empresas, de aquellas personas que en principio creíamos que podían apoyar esta iniciativa, ¿no? Y bueno, pues como vivíamos, como dice Anne, en el mundo cooperativo y bueno, más o menos nos conocíamos, pues decidimos acudir al Grupo Mondragón. Y tengo que decir que nos recibieron muy bien, les pareció muy buena la idea, pero al mismo tiempo también lo que nos transmitieron fue que ellos también tenían la inquietud de generar algún tipo de actividad de colaboración, de cooperación, de intercooperación, de algo. Estaban dándole vueltas y aún no sabían qué. Y entonces pues nos lanzaron la propuesta y nos dijeron, oye, ¿por qué no trabajamos juntos? Bueno, pues fuimos con una idea y volvimos con dos. Ya veis cómo suele ser esto, ¿no? Bueno, total, que empezamos a darle vueltas al tema, nos pareció interesante, porque también era sumar, también era trabajar en cooperación, y decidimos pues aparcar la idea de lanzar un día de trabajo para el tercer mundo y creamos una comisión de trabajo conjunta entre las ONGs y el Grupo Mondragón. Por parte de las ONGs, el que lo lideraba era José María Sarasúa, y por parte del Grupo Mondragón, el que lo lideraba era Javier Erdocia. Bueno, pues en estas idas y venidas, pues al final se configuró lo que podría ser, digamos, una asociación que aún no sabíamos cómo llamarle, ni cómo iba a ser tampoco su capacidad o su entidad jurídica, ¿no? Y supongo que porque de alguna manera la asesoría jurídica del grupo nos indicó hacer una fundación. ¿Y por qué fundación? Porque la fundación daba cabida a empresas, daba cabida a ONGs, daba cabida a etcétera, ¿no? Y entonces, pues nos pareció bien y dijimos, pues venga, adelante con el tema. Y luego, pues viene el tema del nombre. A alguien se le ocurrió, porque el primer nombre que tuvimos no fue Mundukide, que creo recordar. Pero a alguien se le ocurrió lo de Mundukide, ¿no? Y nos pareció muy interesante, sobre todo porque englobaba dos aspectos, que era el de Mundu, porque verdaderamente nuestra vocación tenía que ser global, y luego el Kide, que era un poco de acompañar a las personas más desfavorecidas, ¿no? Y digamos que estos fueron los inicios de lo que es Mundukide, pero también tengo que decir que fue lo más fácil, porque después vino el tener que ir a esos sitios que hicimos de extrema pobreza, y yo lo que sí quisiera es recordar a todos los cooperantes que están por ahí por el mundo, y para ellos pido un fuerte aplauso. Bueno, pero a alguien se le tiene que ocurrir también, ¿no? Sembrar esa primera semilla que luego, al final, en estos 20 años, como hemos visto, da sus frutos. Muchas gracias, Javier, a ti y a todas las personas que hace 20 años decidisteis juntaros y decir, bueno, aquí se necesita organizar algo y empezar a reaccionar de alguna manera, ¿no? Ricasco, y a seguir en ello, porque esto, la lucha contra la pobreza, no sé cuál es el fin, ni cuándo llegaremos a conseguirlo. Beno, Javierrek, hastapenak kontatu dizkigu eta hastapen horietan boluntario asko martxan jarri ziren buru belarri gau eta egun, buruan sortzen ziren proiektu berriak martxan jartzeko, ez? Eta boluntario beteranoetako bat eta boluntario horietako batea Jose Mari Ortubay, eta agertokira gonbidatu nahiko nuke, hasierako proiektu horiek ezagutzeko. Kaixo, Jose Mari, eseri hemen. Bueno, José Mari, hemos conocido cómo surgió la idea, ¿verdad? Pero, ¿cuáles fueron los primeros proyectos que como voluntarios pusisteis en marcha en Mundukide? Bueno, arratsalde on, yo por si acaso he traído papeles. La asociación, digamos, oficial de Mundukide la podemos fechar el 10 de septiembre del 99, Porque ese día se aprobaron en la notaría de Mondragón los estatutos de Mundukide. Pero como ha dicho Javier, ya muchos meses antes veníamos trabajando, había intercambio de opiniones y se tomaron decisiones que realmente han marcado el camino de Mundukide hasta hoy. Y yo voy a hacer una breve referencia a tres. Primero, los principios de Mundukide. En este tema, desde las primeras reuniones, tuvimos claro que Mundukide debería llevar un sello de valores cooperativos y ser algo así como la presentación de la cooperación para el Grupo Mondragón. Entre los primeros voluntarios, bastantes éramos recién jubilados de las cooperativas y todavía teníamos muy vivo los valores de los pioneros de Gustavo. Y siguiendo a esos pioneros, pues decidimos que los principios serían pocos, basados o básicos para nuestra actividad y que fueran fácilmente entendibles y asimilables por la sociedad. Y fueron estos tres. Carácter universal. Nosotros solíamos emplear más solidaridad universal. En aquellos años estaba o había estado muy en boga la internalización. Y nosotros decíamos que las cooperativas, además de internacionalizar el negocio, debíamos también internacionalizar la solidaridad. Otro principio fue la intercooperación. Intercooperación de norte a sur, de sur a norte, con la creación de empresas que supusieran desarrollo local. Y finalmente, la transformación social para que nuestra aportación supusiera una mejoría clara y equitativa en los pueblos con los que colaboráramos. Y después vino, o al mismo tiempo, la selección de las áreas de actuación. Y aquí hubo muchas aportaciones, muchas ideas, algunas idas y venidas, porque las necesidades son tantas, ¿verdad? Y entonces, al final se llegó a la conclusión de que serían tres las áreas de actuación. Una que llamamos desarrollo comarcal integral. Y por desarrollo comarcal integral entendíamos alimentación, educación, sanidad y agua potable. Y además, en nuestro caso añadíamos la creación de microempresas para asegurar el desarrollo futuro. Otro tema fue, y también aparece intercooperación, para crear esas empresas, y aquí era en países de más desarrollo y estábamos pensando sobre todo en Latinoamérica. Y la tercera área de trabajo fue el intercambio de experiencias comunitarias, también norte-sur, entre nuestras cooperativas e iniciativas comunitarias de los países del sur. Y si ahora nos retrotraemos a septiembre del 99, pues tenemos estatutos, principios, áreas de actuación, pero no tenemos financiación. Aunque también habíamos previsto que la parte más importante de la financiación vendría del mundo del trabajo cooperativo. Y entonces recurrimos a Antonio Cancelo, a la sazón presidente de Mondragón Corporación Cooperativa, y este se comprometió a escribir una carta a todas las cooperativas industriales y a Eroski y Caja Laboral, es decir, las que tenían cuenta de explotación, haciendo una breve exposición de Mundukide, diciendo que iríamos a visitarles y rogando que por lo menos fuéramos bien atendidos. Y efectivamente, entre estos últimos años del 99 y el año 2000, visitamos todas las cooperativas, grandes y pequeñas. Íbamos con un proyector de transparencias. Y soltábamos un discurso apocalíptico. Bueno, y solicitábamos el 2% de los resultados, pensando en nuestro interior que a lo mejor así llegábamos al 1. Bueno, y no fue la única fórmula que se utilizaron, pero bastantes cooperativas calcularon la aportación en el 10% de lo que entonces era el FEOS, Fondo de Educación y Obras Sociales, que a su vez se nutría del 10% de los resultados. Y así, hubo bastantes que llegaron al 1. Otras emplearon el conocido 0,7 y hubo algunas cooperativas que nunca han utilizado ninguna fórmula. Bueno, yo quiero hacer resaltar la importancia que tuvieron las aportaciones cooperativas en los años, porque sin ellas seguramente hoy Mundukide no existiría. En los años 2000, 2001 y 2002, los únicos ingresos dinerarios que tuvimos fueron de las cooperativas. Y en esos años tuvimos una notable actividad. Incluso, y claro, y si no hubiéramos tenido esa actividad, esos recursos hubiéramos muerto, pero por inanición. Y me voy a permitir hacer hincapié en que esos recursos de las cooperativas, hoy si cabe todavía son más irrenunciables que nunca. Efectivamente, ahora tenemos financiación de algunas instituciones en algunos proyectos, pero esas mismas instituciones, cuando les presentas un proyecto, te exigen que entre el 20 y el 30% sea financiado por recursos del solicitante. Y aunque hoy, efectivamente, recibimos algunos recursos de particulares, de algunas ONG fundadoras, pues todavía la mayor parte de lo que recibimos procede de las cooperativas y es lo que nos permite seguir presentando proyectos. Eta honaino, txe. Oso ondo. Gutxiena. Eskerrik asko, Jose Mari, zuri eta, bueno, zuri eta zu bezala beste azken 20 urtetan, boluntario lanetan, ibili diren, boluntario guztiei. Jose Marik, asko hitz egin du, balore kooperatiboen inguruan eta zer garrantzi izan duten balore kooperatibo horiek Mundukideren, eboluzioan. Eta, agian errepaso bat egin beharko genuke jakiteko ze indar daukan. Momentu honetan, 12 kooperatiba daude Mundukideko patronatoan, horietatik, baina guztira 40 kooperatibak parte hartzen dute Mundukiderekin edo finantzatzen dute alde batera edo bestera. Horien artean daude Erkide eta Konfekoop, eta Konfekoopen 1189 kooperatiba daude. Beraz, esan daiteke zalantzarik gabe agian Mundukide dela, euskal kooperatiben gobernuz kanpoko, erakundea. Eta kooperatiben eta Mundukideren arteko harremanari buruz hitz egiteko agertokira gonbidatu nahiko nituzke, Leire Mugerza, Eroskiko Kontseiluko Errektoreko presidentea eta Mundukideko lehendakari ordea, Aritz Otxandiano, Fagorreko gizarte berrikuntza arloko arduraduna, eta Monika Gago, hementxe. Mondragon Unibertsitateko enpresagintza fakultateko irakasleka eta Mundukideko patronatoko kidea. Haien ipini hor, bai. Holaxe. Bai. Leire hemen. Bueno, empezamos contigo, Mónica. Gero zuek haien konpartitu, bai, ez? Vale, empezamos contigo. Vale. ¿Cuál es la, de alguna manera, desde el mundo de la universidad, cómo se entiende Mundukide? ¿Cuál sería la relación, ¿no, entre la universidad y Mundukide? Bueno, yo creo que de, ¿se oye? Yo creo que hay una, o siempre hablamos de que hay otra forma de hacer empresa y para eso están las cooperativas, y yo creo que hay otra forma de hacer cooperación y creo que Mundukide es un ejemplo de que tenemos otra forma de hacer cooperación, ¿no? Y en esa cooperación yo creo que desde el principio ha estado la universidad, acompañando, ¿no? Ya en el año 2000 yo creo que fue la primera experiencia que hubo, con UESI de traer 9 personas de Latinoamérica que estuvieron aquí, al lado, ¿vale? Y estuvieron, pues, con alumnos de último curso de UESI y compartiendo experiencias. Entonces, yo creo que desde ese momento ha sido muy continuo toda la relación que hay entre la universidad y Mundukide. Ha habido experiencias de alumnado y de profesorado que se han acercado a esos pueblos del sur, sobre todo gente de Lanki. En este último año se está llevando a cabo un avance en la estrategia de educación para la transformación social desde Mundukide. Entonces, en esa educación para la transformación social, con la universidad también estamos haciendo un proyecto a medias en el que, además de participar personas trabajadoras en las cooperativas y tender puentes entre las experiencias de aquí locales y las experiencias de los pueblos del sur, queremos abrir esa mirada global y crítica hacia la transformación social de nuestros estudiantes, ¿no? De esos profesionales y cooperativistas del futuro. Entonces, hemos abierto un proyecto que empezó ayer, además, o sea que está reciente, para presentar a los futuros profesionales, en este caso del grado de Administración y Dirección de Empresas de la Facultad de Enpresagintza, de donde trabajo yo, ver otra forma de hacer empresa, ver cómo llevar a cabo empresas o cómo trabajar en empresas con una vocación de transformación social y entenderlo a través de la experiencia que Mundukide nos puede aportar, con esas experiencias de los pueblos del sur. Y nosotros llevar allí nuestra experiencia, pero también traer de allí esas experiencias y aprender desde ahí. Y de esa manera, abrir un poquito esa mirada y esa visión crítica a nuestros estudiantes. Entonces, yo creo que ya empezó en el año 2000 y continúa, yo creo que a tope. ¿Y los estudiantes cómo reaccionan a este tipo de proyectos? Quiero decir, ¿cuál es la reacción? Porque muchas veces se dice, ¿no?, que los jóvenes de hoy en día no están quizá tan politizados o no tienen tanta conciencia. O Yo creo que tienen mucha conciencia de que hay muchos retos sociales encima de la mesa. Yo creo que sí son conscientes. Hablamos de que la juventud eso es muy individualista, que pasa de todo. Igual yo por lo menos en mi experiencia hasta ahora igual no les habíamos dado tampoco la oportunidad de hablar de estas cosas en la universidad, por lo menos desde nuestro punto de vista, ¿no? Siempre era todo centrado en empresariales, en finanzas, marketing, y esta vez les hemos abierto para hablar de objetivos de desarrollo sostenible, de retos de transformación social, y la sensación es muy buena, es decir, ellos quieren hacer cosas, ven que el mundo no está bien, son conscientes de que el mundo no está bien y ven que se puede transformar. Entonces creo que igual si les damos la oportunidad, nos sorprenderemos. Estupendo. Aritz, zure kasuan, Fagorrek beti egin du ibilbidea Mundukiderekin, ez? Hasierako momentutik. Nola definituko zenuke bien arteko harremana? Esango neuke ni nintzen egon hasiera horietan, ez? Oraindik ez nebilelako Fagorren lanien, baina uste dut oso harreman estua izan dela hasieratik, ez? Eta Fagorreko jentie eta Fagor erakunde moduen, bai, hasieratik egon dela inplikaute Mundukideren sorreran eta garapenien, ez? Seguraski, lehen Jose Marik aipatu dau, ez? 100%, ez? Bere emaitzen 100% jartzen eben kooperatiben artean, Fagor taldie dau, ez? Eta gaur egun jarraitzen dugu oraindik gure irabazien porcentaje jakin bat bideratzera Mundukideri, ez? Asko irabazten dugunien, diru gehiago da, eta gutxiago irabazten dugunien, gutxiago, ez? Baina behintzat, porcentaje bardin hori mantentzen dugu, urte guztietan. Eta gero bai, lotura estu horren adierazle bezaleike, adibidez, lehenengo kooperantie, munduko bideo dauen lehenengo kooperantie Fagor taldetik, etorri dala, ez? Eta azkenengo ere bai, bai Fagor taldetik etorri dala, ez? Hori esango nuke, gure konpromiso egon dala, ez bakarrik finantziaketaren ikuspegitik, be bai, gure bazkidiek, ez? Mundukiden lan egin dabe borondate, borontrez moduen, eta be bai, parte hartu dugu Mundukideren gobernantzan, ikuspegi instituzionaletik, ez? Eta Fagorreko hainbat, lehendakari be bai, Mundukiden, lehendakari izan dira, ez? Nik esango nuke be bai, Mundukide dala guretzat, eta lehen Jose Mari bai aipatu dau elkartasun unibertsalaren kontzeptu hori, ez? Zoritxarrez, kooperatiba gure ohiko aktibitatearekin ez gara mundu osora heltzen, ez? Eta ezin dugu elkartasun hori mundu guztira hedatu, ez? Batez be elkartasun hori gure inguru hurbilen, gelditzen da, ez? Eta apurtxo bat gure nazioarteko plantetan, ez? Baina Mundukide da modu bat, Elkartasun hori gure ohiko aktibitateekin heldu ezin garen lekuetara heltzeko, ez? Eta beste zentzu osoago bat emoten dutxa gure esperientziari. Nire zure kasuan, Eroskiren izenean, baina baita Mundukideko lehendakari orde bezala, ez? Zein da kooperatibek, kasu honetan Mondragonek sektore desberdineko kooperatibak ditu, baina zein da kooperatibek Mundukideri egin diezaioketen ekarpena? Bueno, Aritzek uste dut danak kendu ditzela pentsauta neukanetik. Baina nik uste dut, lehenengo puntu bat esan nahiko nuke, ekarpena nik uste dut bi aldietara dala. Pentsatzen dugu askotan kooperatibak Mundukideko lehen esan du kide gerala, baina guk ematen dugu eta jasotzen dugu, ez? Nik uste dut hor dagoela interkooperazio puntu bat, askotan ez da guk laguntzen dugula, baizik eta bi aldietara. Nik uste dut esan daben bezala askotan eraldaketa sozialea hitz egiten dugunean gure inguruan kokatzen gera. Eta gure inguruan ongizateak beste erronka batzu ditu, edo gauden ongizatea dela eta eraldaketa sozialak beste erronka batzu ditu, baina egia da ahaztu egiten zaigula beste leku batzuetan oraindik ez daukela gure egoera hau. Eta orduan kooperatiba mugimendua hemen sortu zanean bezala beste leku batzuetan ere bultzatu leikela, ez? Eta nik uste dut kooperatibak egin leikena da daukagun ezagutza hartu eta mundukiderekin interkooperatuz beste herrialde horietan antzerako ero gauza mugimendu antzerako bat sartu. Orduan, eraldaketa sozial horretan kooperatibok konpromiso bat daukagu hemen eta unibertsalki, ez? Orduan, nik uste dut hor elkar interkooperazioa dagoela. Eta gero, Eroskik kasu horretan, Fagor taldeak bezala zer egin leike hortan, nik uste dut lau ildo nagusi daudela, esan dan bezala, ekonomikoa eta komunikazioa guretzat, horrek bolumenak ematen digulako, eta ekonomikoa aldanian, FEPIetatik, eta komunikazioan, Eroski Consumer, hainbat gauza dauzkagu, laguntzen digunak, baina nik gehiago zentratuko nuke arlo instituzionalean egin geinkena eta batez ere pertsonal gaietan, ez? Instituzionalean, nik uste dut, konpromiso bat edo daukagula kooperatibak Mundukideren parte izateko. Gertatzen dena Mundukiden kooperatibetara eramateko eta gero, kooperatibetan daukagun ezagutza eta jakiterak Mundukidera eramateko, ez? Eta hori da, guk saiatzen gerana gure apurrian. Eta gero nik uste dut garrantzitsuena Eroskin esperientzian behintzat pertsonak, eduki, Eroskiko langileek izan duten aportazioa, ez? Nik uste dut, kolaborazio, interkooperazio era berri bat sortu zala, azkenean guk Eroskin ezagutza bat daukagu komertzioa, banaketa, komertzializazioan inguruan, eta ezagutza horrek beste leku batzuetan, hemen balore asko daukau, noski baietz, baina beste leku batzuetan oso balore handia dauka. Orduan, 2010garren urtetik lau bat pertsona Eroskiko langileak izan dianak kanpora joan dira, eta nik uste dut horrek bai daukala benetan interkooperazio balore oso handia, pertsona horiei esker kanpoko lekuetan hemen, garatu dugun gauza ezagutza asko izan leikela, ez? Nik uste dut hori hara eraman eta gero hona ekarri hori kontatzen horrek balore izugarria daukala uste dut. Oso ondo, mila esker, eta gainera interkooperazioaren ideia, ez? Horizontala eta ez vertikala, da azken finean saiatzen dana beste herrialde batzuetan, ez? Beste herrialde batzuekin proiektuak hasten direnetan eta martxan jartzen direnean, ez? Oso ondo, eskerrik asko hiruroi. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko hirurei eta eskerrik asko gaur hemen dauden, Mundukiderekin parte hartzen duten kooperatibetako, ordezkari guztiei. Bueno, interkooperazioa, aipatu du Leirek eta agian interkooperazioarekin jarraituz, garrantzitsua da aipatzea martxan jartzen diren proiektuak edo jartzen diren ekimenak, fokua daukatela edo protagonismoa daukatela herrialdeetan, ez? Eta herrialde horiek, dituzten beharretan, aldarrikapenetan eta etorkizunera begirako ametsetan. Eta herrialde horietan martxan jarri diren proiektuak ezagutzeko agian, interesgarria litzateke Mozambikeko esperientzia ezagutzea. Mozambike da agian, proiekturik beteranoena, nagusiena, hasierakoa, eta horretarako, agertokira gonbidatu nahiko nuke Beñat Arzadun, Mundukideko kooperanterik beteranoena. Zurea da hitza. Aipatu pixka bat, ez? Hasierako, bueno, zu hasieratik zaude Mozambiken, ez? Orduan, ze proiektu da hasierako momentutik martxan jarri duzuena, nola ikusi duzu eboluzioa hasieratik Egungo egoerara arte, ez? Ze azkenean agian interesgarriena da emaitzak ikustea eta egoerak nola evoluzionatu duen ikustea, ez? Gabon denori. A ber, bai, ni Mozambikera 2002 joan nintzen, eta hasieran Ortubaik aipatu du, Mozambikera joan aurretik guk hemen 2 urte pasa genituen planak egiten. Eta uste dut Mozambiken egin genuen gauzik onena izan zela, ni hara iritsi eta gutxira plana kajoian gorde eta berriro ez irakurtzea. 2 urte pasa genituen, esaten zuen osasuna, hezkuntza, bestia, dana egin behar genuen. Ginean la repera ginen gu. Baina haiek, inork ez du ahaztuko, haiek años gloriosos zian hemen. Internazionalizazioa, dana ondo zijoan, gu ginen la repanocha. Bueno, pues hara iritsi, eta egin genuen gauzik onenetako izan zen entzuten hasi. Hasi entzuten. Galdetu, eta galdetu, eta hau zergatik daola, eta horrek zergatik funtzionatzen duela, eta zuek zergatik egiten zute hau, eta zergatik ez dezute hori egiten. Galdetu, entzun, hasi gauzak probatzen, guk urtetan zehar Mozambiken gauza asko probatu ditugu. Eta asko ez di atera. Intugu proba txiki asko. Baina batzu atera egin dia, guk egin duguna da la estrategia del perdigón. Bala handi bat bota biharren, perdigoi txiki asko bota, asko ez di ateratzen, baina batzu funtzionatu egiten dute eta funtzionatzen duten horiei korrea gehiago eman handitzen joateko. Aldatu ez den gauza bat hasieratikan izan da, lanaren ardatza. Hasieratikan Mozambikeko lanan guk egin duguna izan da lana bultzatu. Jendiak lana gehiago, lana hobeki egin, bere bizimodua hobeki irabazi ahal izateko. Arias Mendiarretan, liburutxu hartan, txikitxo hortan, pensamientos hortan, bado bat nahi asko gustatzen zaitena, esaten duna, militares y políticos quieren conquistar y gobernar el mundo, filósofos y científicos lo quieren comprender y los trabajadores lo construyen. Pues horixe izan da hasieratikan gure lanan zera. Egin behar da lan eta ondo lan egin. Eta ondo lan egin da, egiten da etorkizuna eraiki. Norberak bere bizitza, bere familia, bere herria eraiki. Eta hori izan da hasieratik aldatu ez dana. Ze gauzen jugu urte hauetan ondo atera dienak? Pues lehenengo urtetan egin genituen, herribide asko karreterak egin genituen, eta horrek egin zuen inpaktu handia eduki zuen garai hartan. Komertzioa mutu zuen, nekazal produkzioa igo zan, diru sarrerak igo zian. Beste gauza bat oso emaitza eman duena urte hauetan izan da, nekazal tekniken hobetzea. Nekazal produktu berriak sartu eta hobetu. Beste gauza bat, lehen esan zen, gure lana desberdina ote dan. Ni Mozambikera joan aurretik, nik Arrasaten ikasi nun eskola politeknikoan, ikerlanen ibili nintzen, bekario, zera Alekopero, gero Goierrikin joan, Frantzira ikastera, eta Fagor Automationen nun I más D lanian. Handikan Mozambikera joan, eta gure lana diferente egiten zuen gauza bat zen, solidaridad bai, baina la cuenta de resultados tiene que salir. Zenbakik atera egin behar dute. Borondate ona ez da nahikoa. Eta horrek gure lanari eman dio diferentzia handi bat. Osea, guk Mozambiken zenbat inbertitu dugu, baina Mozambikeko jendeak zenbat irabazi du. Zergatik nik proiektu bat egiten badut, baratzak egiteko, 50.000 euro gastatu, eta hango baserritarrek hiru oi asko gehiago irabazten badituzte, pues hobeto zen 50.000 euroak hartu, taka, taka, taka eskutan eman, eta lan gutxi danontzako. Las cuentas tienen que salir. Jendean bizimoduan hobekuntza izan behar du, guk gastatzen duguna, baino gehiago. Rentable izan behar du, sozialmente rentable izan behar du egiten dugun lanak. Eta horrek markatu du hasieratikan, botzen dugun iniziatibatan zein iniziatibak aurrera segi, eta zein, pues, ez duen funtzionatzen. Gu momentu hontan, gutxi gora behera estabilizatuta daukagu, azkeneko urtetan lortu dugun baserritarren produkzioa handitzea eta diru sarrera handitzea, da gutxi gora behera 5.000 bat lanpostu sortzearen ekibalentea Mozambiken egin duguna. Mozambikeko baserritarrak Radiografia basikoa, famili bat. Bi pertsona heldu, 3 ume, 12 metro kuadratutako lastozko eta buztinezko etxe bat, hektarea eta erdi, tonelada bat arto, 100 kilo babarrun, ingresos anuales, 200 euro. Dana kontatuta. Hori da errealitatea. Gu momentu hontan dauzkagu, 10.000 bat famili hori ja bikoiztu dutenak. 200etik 400era pasa dienak. Oraindik oso gutxi da. Baina leheno hasieran esan dut, lan asko duiteko, baina nondikan gatozen ere urruti zen. Oso behian geunden, eta ai gea pixkana aurrera. Ta gutxi gora behera hori da okurritzen zaitena ideia nagusiek izan litezkenak. Igual, ongi legoke aipatzea, momentu honetan Mundukidek, 11 kooperante dituela, proiektuak Mozambiken, Etiopian, Ekuadorren, Kolonbian eta Brasilen. Zuk zer esango zenioke orain bertan motxila prestatzen ari den bati, kooperante bezala joateko? Nik dituan konsejoak dira jende gehienak entzun nahi ez dituenak. Da medikuak, gatza gutxi joan eta gehiago ibiltzeko esaten dizunean bezala. Kooperante joan nahi dunantzako importantena da gustuko duen proiektu bat aukeratu eta gelditzea. Hemen 2 urte, han urte bat, 3 urte beste leku baten, pertsona batzuntzako bai, baino jende gehienantzako gehiago merezi dio konpromiso. Aurkitu zuen pareja ez da perfektua izango, baina bueno, bat aukeratu eta arrekin. Bestela, buscando el mejor, bate gabe. Orduan hori lehenengo konsejua. Bigarren konsejua da beldurrez edukitzeko, diferentiari. Jende asko beldurtu egiten da. Esan dut, nola bizi behar du argindarrik gabe, eta iturriko urikan gabe, eta zea ikan gabe. Eta esan nuen, pues ez. Kooperante gehienantzako zenbat eta mendikalderago joan, orduan hobeki. Zergatik gelditzen bada, kapital batian gelditzen bada, konfortablego bizi da, baina etengabe egiten du konparazioa bere jatorriko egoerakin. Eta azkenean, jo, eske no hay la cerveza que a mí me gusta. Horre iristen da. En cambio, joaten bada mendiko azkeneko puntara, ja, ez du konparazio posible, ja, zerbeza ez du faltan botzen, ez, zinia ez du faltan botzen, eta orduan, nere bi konsejo zeranak horiek izango ziren beldurrik ez eduki, joan mendiko azkeneko puntara, eta aukeratu proiektu bat, konprometitzeko balio dizuna eta gelditu. Eskerrik asko. Bueno, azkenengo, bueno, azken 20 urte hauetan, asko azpimarratu dena izan da bai Mundukideren partetik elkarlana, ez? Tokian tokiko komunitateekin, herriekin, gizarte taldeekin, eta ezagutzeko Mundukidek, munduko txoko desberdinetan dituen proiektuak, gustatuko litzaiguke agertokira gonbidatzea y recibimos con un fuerte aplauso en el escenario desde Colombia a María Celina Imbajoa, presidenta de la Cooperativa de Recicladores Coemprendedores de Pasto. Buenas tardes. Y desde Brasil a Milton José Fornasieri, coordinador nacional del sector de producción de Movimientos Sin Tierra y socio de la Cooperativa Copan del Río Grande del Sur. Y a Clarice Rodríguez, coordinadora central de las cooperativas del Movimiento Sin Tierra en el estado de Ceará. Hola. Estamos. Bueno, empezamos contigo. Vuestra colaboración con Mundukide empezó, si no recuerdo mal, hace 2 años, ¿verdad? Sí, así es. ¿Y cuáles son, de alguna manera, las aportaciones de esta colaboración que empezó hace 2 años? Es decir, ¿Y cómo ha afectado a la cooperativa de recicladoras en este sentido la aportación? La colaboración de Mundukide es el fortalecimiento institucional y gremial para los recicladores de oficio, el cual hemos venido trabajando en unas grandes capacitaciones, fortaleciendo todo lo que tiene que ver con los decretos, las reglas fundamentales, tanto de la cooperativa como de la misma ciudad en el manejo de las basuras. Vosotros, tú por ejemplo, esta cooperativa, ¿cuándo la pusiste en marcha? ¿Desde cuándo estás trabajando en el reciclado de basuras? Como recicladora, empecé de 12 años, la cual empezamos a hacer recuperación de materias primas desde un basurero hasta capacitar a la comunidad, al cliente, a la sociedad en reciclar en la fuente. Nosotros en el basuro vivíamos junto con chulos, gallinazos y perros, el cual sentíamos de pronto el rechazo de una comunidad de ciudad hacia el reciclador. Sí, hoy he conocido la palabra como reciclador porque éramos prácticamente pescadores en un basuro. ¿Y cómo ves que haya afectado a tu comunidad en estos últimos 12 años el trabajo que habéis realizado? El trabajo de un proceso se ha venido fortaleciendo el trabajar con nuestros recicladores de oficio, ya en un trabajo más digno, más organizado. Desde casa organizan todo lo que tiene que ver con la separación de una materia prima, es decir, lo que es cartón, lo que es metales, ya vienen separados, no mezclados como lo encontrábamos en un basuro. Estupendo. María Celina, Clarís, 2 años es también el tiempo que lleváis vosotros de colaboración, si no recuerdo mal, con Movimiento Sin Tierra y Mundukide. ¿Qué destacarías de esta colaboración? ¿Cuáles son los puntos principales o los principales objetivos a los que habéis llegado? A Mundukide está no Brasil colaborando com o MST há 12 anos. E nos primeiro momento no sul do país e nos últimos 2 anos no Nordeste, no estado do Ceará, onde estamos trabalhando com 98 assentamentos, 98 associações, através da organização das cadeias produtivas, de 5 cadeias produtivas e da construção de 5 agroindústrias. A relação da Mundukide com o MST é uma relação muito valorosa, né, de cooperação e solidariedade muito importante para o nosso movimento. Nós esperamos, então, poderíamos destacar isso, né, a solidariedade, a colaboração, a cooperação, e dizer que, assim, nós esperamos seguir nessa construção por muito tempo, porque essa solidariedade, essa colaboração da Mundukide com o MST, tem sido muito importante para o fortalecimento das nossas cooperativas, para a construção dos armazéns do campo, para a formulação das cadeias produtivas, para a formação de pessoas, né? Então, isso tem sido pontos muito importantes e que certamente nós destacaríamos. Dizer que esses 20 anos, né, parabenizar a Mundukide por esses 20 anos de solidariedade com outros países, né, assim, com outras organizações, com o MST, com o Brasil. Para nós do estado do Ceará, que estamos há 2 anos, é bem recente, estamos há 2 anos trabalhando com a Mundukide, tem sido um processo muito importante para essas famílias. São 98 associações, 98 assentamentos, quase 4.000 famílias que estão sendo beneficiadas nesse processo, né, diretamente. Então, nós destacamos isso com muita importância para esse processo e para o fortalecimento da luta pela reforma agrária popular no Brasil, para o MST. 98 asociaciones y 4.000 familias, entonces, que se benefician, digamos, de esta colaboración. No estado do Ceará. Esse número é muito maior quando ampliado para o país, para o Brasil, para onde a Mundukide atua, né? Mas no estado do Ceará, sim, são 98 assentamentos, quase 4.000 famílias. Estupendo. Milton, Me han dicho que te tengo que llamar Rascuño, ¿verdad? Bueno, la relación entre Mundukide y el Movimiento Sin Tierra es mucho más antigua, data de 12 años más o menos, ¿verdad? Desde una perspectiva histórica, ¿cómo ves la evolución de esta relación y, sobre todo, una cosa muy interesante, cómo ves la situación actual de Brasil? Muito bem. Primeiramente, nós queríamos destacar, antes de entrar no mundo, na história da Mundukide, destacar que nos 35 anos de história do MST, a experiência das cooperativas de Mondragão sempre foram uma inspiração de organização das nossas cooperativas e dos nossos assentamentos. E é importante a gente destacar de que quando a gente criava uma cooperativa, a gente sempre imaginava que ela devia ser igual às cooperativas de Mondragão. E essa possibilidade, ela vem acontecendo, então, se materializando mais a partir de 2007. Só destacando ainda de que as cooperativas de Mondragão serviram, então, para nós, para inspiração e para estudo. Muitos companheiros nossos, antes de 2007, vieram para Mondragão para aprender, para conhecer e para vivenciar os princípios cooperativistas. E nós vimos, nesse período todo, de que alguns são bastante importantes, principalmente, não somente os 10 princípios, mas a solidariedade entre os trabalhadores, o internacionalismo entre os trabalhadores, sempre estão muito vivos dentro das cooperativas aqui visitadas e estudadas. De 2007 para cá, então, nós temos a grata satisfação de ter a contribuição, a companhia, então, dos companheiros da Mundukide, no dia a dia das nossas cooperativas. É claro que não são suficientes todos os que passaram por lá nesse período, mas foram de fundamental importância nesse período. E nós destacamos que a contribuição deles durante esse período foi uma missão, né? Uma doação a uma causa maior do que a causa de pertencer a uma organização, de estar contribuindo temporariamente. E nós vimos neles, então, esse exemplo de doação durante todo esse período, seja quem for os primeiros pioneiros lá, como os atuais que estão aqui. E todos eles, a gente vê essa doação, essa entrega de trabalho. E de 2007 para cá, nós fizemos várias atuações conjuntas, várias contribuições tivemos por parte, então, da Mundukide. Destacamos que o primeiro grande trabalho que eles fizeram foi de formar gestores para as nossas cooperativas, né? Então, e gestores não só para formar, dizer, ó, me formei no tal curso, mas nós formaram gestores qualificados a partir da realidade concreta. E podemos dizer, aqueles companheiros que se formaram nesse grupo de gestor estão hoje tocando, estão hoje dirigindo, estão hoje no processo de direção das cooperativas. Então, isso é um resultado concreto, todos eles. E podemos dizer que essas cooperativas são as melhores. Depois disso, vimos que, além da formação de gestores, nós precisávamos ter um acompanhamento mais direto nas cooperativas, no dia a dia. E aí vimos que a necessidade era muito maior, porque você acompanhar uma cooperativa com deficiência, acompanhar uma cooperativa que precisa ter uma austeridade na gestão, requer um trabalho constante, um planejamento diário praticamente. E a gente via que os companheiros da Mundukide sempre estavam presentes nesse planejamento. E isso começou principalmente nas cooperativas do sul do Brasil, aonde a gente tem o maior número, tem maior cultura cooperativista, e aonde tem muitas cooperativas também tem muitos problemas. E lá, justamente, a gente se dedicou num período longo nesse acompanhamento. E vimos que as cooperativas acompanhadas conseguiram ou estão conseguindo superar ou atravessar o período de crise econômica que o Brasil vive nesse momento, nos últimos 5, 6 anos. Né? E graças justamente a esse planejamento, essa gestão mais eficiente, esse cuidado com o amanhã. Uma outra tarefa muito importante que os companheiros da Mundukide vêm nos ajudando com sua experiência é no trabalho da organização das cadeias produtivas que a companheira Clarice já destacou, né? No Ceará, no Sudeste, e aonde a gente tenta estabelecer procedimentos necessários para você poder iniciar a tarefa e chegar até o final, que seria a produção, e ter um ganho produtivo por essa causa. E agora, por último, então, mais uma tarefa muito importante que a gente vem destacando, que é necessário a gente criar espaços para a comercialização. E isso a gente tem fazendo através da rede Armazém do Campo, né, aonde a gente procura estabelecer e construir um espaço aonde possamos vender a produção dos assentamentos, vivenciar a cultura do trabalhador brasileiro e também aonde a gente pudesse ser um espaço de poder também vivenciar a cultura mais gastronômica do Brasil, né? Esse é um espaço que tem. E nesses espaços ou vai ou participa quem está engajado com a luta e com a causa da reforma agrária brasileira e mais ainda, pela transformação social do Brasil. E eu acho que isso, há uma sintonia muito fina entre nós e os companheiros da Mundukide presente, desde o primeiro até os que estão agora no atual momento. Então, é isso que é importante destacar até esse momento, o trabalho, e essa dedicação. Mas a parte final da sua pergunta nos leva a que para onde nós vamos, principalmente na situação complicada que o Brasil vive nesse momento, né? Nós entendemos o seguinte, que o governo Bolsonaro passa as políticas de retaliações aos trabalhadores, aos mais pobres, aos negros, índios, vai passar também, mas nós vamos ter que continuar. E para continuar, nós precisamos estar fortes, bem organizados, fazendo aquilo que a gente sabe, continuar ocupando terra, continuar trabalhando na terra, e precisamos ajuda, com certeza ainda, no campo da gestão, na administração dos nossos empreendimentos produtivos. E assim poder estarmos fortes num outro futuro, num outro período que vai vir logo na frente. E é nesse sentido que a gente continua, espera contar com a participação dos companheiros do Mondragão. E uma coisa para terminar, duas ações importantes que nós não podemos esquecer, que é a tarefa dos assentamentos de cada família assentada, nesse momento de resistência no nosso país. A primeira é que assentamento de reforma agrária é um espaço de produção de alimento sadio e saudável. A agroecologia tem que ser um caminho a ser seguido e a ser perseguido. E, por último, agora, principalmente diante desses desmandos do governo Bolsonaro, aonde destruição dos meios naturais se torna uma rotina, né? Nós estamos com uma campanha muito grande de que em 10 anos nós precisamos plantar 100 milhões de árvores nos assentamentos de reforma agrária e nas áreas degradadas pelo capital, pelo agronegócio no Brasil. E é nessa nova empreitada que nós vamos ter que contar com organização, com planejamento, com conhecimento. E é nesse momento e nessa direção que nós vamos contar Mais ainda com os companheiros da Mundo Kid nesse período tão especial que a gente tá vivendo, tão duro, mas com certeza a vitória vai continuar, vai estar nas nossas mãos. Gracias por venir aquí, explicarnos vuestra experiencia, vuestro trabajo de cooperación con Mundukide, darnos a conocer cuál es vuestro trabajo diario y cómo se puede intentar luchar para cambiar las cosas y para mejorar en las vuestras comunidades, ¿no? Con un trabajo y con una cooperación conjunta. Muchas gracias. Bueno, Mundukideren hasierari buruz hitz egin dugu, nola sortu zen, zergatik sortu zen, zeintzuk izan ziren hasiera batean martxan jarri zituzten proiektuak, non dituzten gaur egun proiektu horiek, nolakoa den kooperanteen lana, elkarlanean dituzten proiektuetako komunitatetako pertsonak etorri dira martxan dituzten gauzak, ezagutzera ematera, baina hemendik aurrera zer, ez? Zeintzuk dira etorkizuneko erronkak, zer egin behar da, hemendik aurrera eta nola erantzungo die, Mundukidek erronka berri horiei. Eta horretarako, ongi etorria eman nahiko nieke bi pertsonei etorkizunari buruz hitz egiteko hain zuzen, Paul Ortega, garapenerako eta lankidetzako Euskal Agentziaren zuzendaria, eta Iñigo Utin, Mondragoneko lehendakaria. Oraintxe. Listo. Zuei. Bueno, Pau, empiezo por ti. Se han hablado de muchas cosas aquí, ¿no? Y estamos diciendo que nos encontramos en un momento histórico bastante complicado, ¿no? No se sabe hacia dónde están yendo las cosas, nos enfrentamos a una emergencia climática nunca antes vista, los representantes de Brasil nos han hablado de los ataques contra el Amazonas, contra el pulmón del mundo. ¿Cómo la cooperación, cómo tiene que afrontar estos nuevos retos? ¿Cómo tiene que responder a esto? Bueno, arratsaldeon. Bueno, lehenengo eta behin, zorionak Mundukide eta baita ere eskerrik asko, zure lanagatik. Pues sí, la verdad es que, bueno, vaya pregunta, ¿no? Yo pienso que el mundo hoy es muy diferente en el que hace 20 años surgió Mundukide, ¿no? No solo por la complejidad del mundo, ¿no? Ya no está tan claro los países pobres y hoy la complejidad es enorme, pero también se ha transformado nuestra propia comprensión sobre los problemas y los retos del desarrollo. La mayoría de los pobres ya no están en los países pobres. 2/3 de la gente más pobre vive en países de renta media. La complejidad de la agenda es tremenda, ¿no? Has mencionado varias, ¿no? La agenda de derechos humanos, las barbaridades que se están haciendo, todo el problema del cambio climático, países que no acaban de entrar en una línea de desarrollo, ¿no? Y a la vez, por un lado, seguimos teniendo los retos de la pobreza del desarrollo, pero tenemos los retos, o sea, tenemos los retos del fracaso de desarrollo de alguna gente, de algunos países, pero tenemos ahora los retos del éxito del desarrollo, ¿no? Que nos hemos contaminado el planeta, ¿no? Digo que podríamos decir muchas cosas, ¿no? A mí se me ocurre, y viniendo a Mondragón y viendo a Mundukide, que yo pensaría en qué descansar, en qué apoyarnos de cara al futuro, de cara a qué agenda tenemos que construir entre todos, y yo creo que también Mondragón y Mundukide puede ser parte de ello. Cada vez tenemos más humildad de cómo afrontar los problemas del mundo, ¿no? Son problemas tan serios que no tenemos grandes soluciones. Tenemos que reconocer nuestra humildad muchas veces cómo afrontar determinadas iniciativas de cooperación, de desarrollo. Y yo creo que el primer elemento en el que tiene que descansar nuestra acción es en la innovación. Tenemos que empezar a pensar cada vez más en más recursos técnicos, sociales, institucionales, y tenemos que ser capaces de probar, de innovar muchísimas soluciones que no habíamos pensado en desarrollo y con las complejidades de los problemas que tenemos. No podemos dar soluciones simples y eso nos exige el gran reto de la innovación, ¿no? El segundo reto que yo creo que nos exige es el de la construcción de alianzas. También es innovador, ¿no? De darnos cuenta que poder dar una solución desde una parte o desde un actor, pues ya no es posible, ¿no? Necesitamos convocar a muchos actores aquí, muchos actores en otros lugares y hacer realmente alianzas. Y eso es complicado, ¿no? Pero yo entiendo que ejercitándolo, pues nos hace mejor a todos los que estamos, ¿no? Y yo pensaba que en el futuro, si estas pueden ser pues alguna de las bases, junto a todas las demás, lógicamente los principios de solidaridad, no podemos dejar que la cooperación y los valores de la cooperación se queden diluidos, ¿no? La cooperación tiene que abrazar nuevas maneras y nuevas maneras de funcionar, pero manteniendo su identidad, sus principios y su forma de hacer. Pero por otro lado tiene que abrirse, porque si no quedaría pues jugando un papel irrelevante, ¿no? Entonces tiene que buscar ese papel entre la irrelevancia y el riesgo de la desnaturalización, pero yo creo que en esos elementos que para mí serían claves de cara al futuro, innovación y construcción de alianzas, pues realmente le veo a Mundukide y a Mondragón pues pudiendo hacer un papel extraordinario. Las pocas experiencias que poco a poco estamos haciendo en construcción de alianzas, pues la verdad es que en todas nos estamos encontrando Mondragón y Mundukide, ¿no? Me parece que tiene Mundukide y Mondragón unos elementos claves para construir esa cooperación del futuro, pues que es más compleja, ¿no? Y que exige actores pues, con muchísimas más capacidades, capacidad de innovación y de seguir soñando, ¿no? Iñigo, batzuetan ez, gure Debagoieneko edo Euskal Herriko txoko txiki honetatik iruditzen zaigu gauza asko oso arazo asko edo ikusten ditugun, albistegietan ikusten ditugun fenomeno asko oso urrun daudela, ez? Gauza bat, adibidez, pentsatzen genuen migratzaileen kontuarekin, eta gero konturatu gara Europari eta guri dagokigun ardura badela, edo Amazoniarekin gertatzen ari diren suteak, ez, azkenean munduko birikak dira, eta gugan etorkizunean eragina izango du, ez, baina batzuetan gure egunerokotasunean, gure burbuila txiki honetan uste dugu ez datozela gurekin, ez. Mondragon taldea Debagoienean Euskadin dago, baina munduan dago. eta munduari begira dago. Orduan, zein da Mondragon taldeak egin dezakeen ekarpena etorkizunari begira? Gabon denoi. Ekarpena Gabon erronkakin konparatuz gero, benetan zoritxarrez txikia da, zergatik dagoen problema hain handia da, eta gaina ez da problema lokal bat, problema globala da. Aldaketa klimatikoa, desberdintasuna munduan, gauza asko daude, ez? Epidemiak, gauza asko. Eta hortaz, Mondragonek ekarpena egin leike, baino gaur problemarekin konparatuz gero, benetan ekarpena txikia izan daiteke. Baino horrek ez du esan nahi gu gure partia jartzeko prest ez gaudeniken, por supuesto gaudela, ez? Azken baten, leheno Jose Marik esan ditu mundukiden baloreak eta bueno, ez dut errepikatuko, baina bai azpimarratu, Mondragonen baloreak berdinak direla, ez noski. Eta gure sistemak eta asko azkar resumituta, Mondragon da pertsonak kooperatzen, eta ez bakarriken kooperatzen, interkooperatzen ere bai, geure barruan, kooperatiban artean, eta bai kanpoko beste erakundeekin, ez. Gaina, nik esango nuke beste balore handi bat dala, bueno, noski, kooperatibak negozioak dira, eta aberastasuna sortu beharra daukabe, irauteko, eta gero, beste legado bat lagatzeko hurrengo jendea etorriko da nahi, ez? Hortaz, hori da gure helburua, eta geuk geure barruan, kooperatibatan, berdintasun baten barruan, mugitzen gera, parte bat ingurua banatzen dugu, gure kooperatibak, eta mundukidek, kanpoa jartzen dago, balore berdinekin,. Aberastasun parte hori eta gure sistema kooperatiboe implantatzea, beste leku batzuetan. Eta, bueno, ekarpena problemakin konparatuzko txikia izan arren, beste batzuekin lan dute, bueno, handia, gero eta handiago izango da, zergatik, konjuntuan pobrezia munduan matematikoki jaitsi egin da, baino desberdintasuna hazi egin da eta asko hazi da leku askotan, eta ez bakarrik nazio pobretan, nazio aberatsetan asko hazi da. Eta hori da problema bat handia nazio barruan eta planeta arloan, batiz bat iparraldea eta hegoaldea nola dauden. Eta horrek hola segitzen baldin badu, noski, mundua txikitu egin da eta egongo dira presio demografikoak eta problema globalak izango dira, eta gaina ez bakarriken aspekto generoso batetiken behartute gaude danok, horri erantzun bat ematea, zergatik bestela, kriston problemak edukiko ditu. Osea, ja, ez da eskuza zabala izatea, ja, egoistak izen arren, Biharra da. Beharra dago, hori egiteko. Eta nik bukatzeko, ja, ze gutxirik ez daute, orain arte esandakoekin, nik uste dut kooperatibak meritua dakabe, ekarpena egiten mundukideri, baino benetako meritua, eta leheno aipatu da, baino nik aipatzi nahiko nuke, hemen dana lagata, hain ondo bizita hemen, zergatik hemen oso ondo bizi gea, joaten, leku horieta joaten diren pertsonak horiek dakate meritua benetakoa. Eskerrik asko, mila esker. Zuri. Bai. Bueno, amaitzen ari gara eta ekitaldia amaitzeko, azken hitza, Iñigo Albizurentzat izango litzateke. Mundukideko patronatuko lehendakaria, Mondragoneko komunikazio eta harreman instituzionaleko zuzendaria eta Zikopaceko lehendakaria, zuretzat hitza. Guraso bezala, bai. Bueno, eskerrik asko. Entzuten da? Bai, Bai, eskerrik asko, Ane. Ez dago gauza hondirik esateko, bakarrik eskerrak emotie. Benetan, plazer bat izan da hemen egotie eta hainbeste gauzak ikastie, entzutie lehenengo txarto entzuten da. Entzutie zelan hasi izan mundukide, eta gero tango esaten duen modun, que 20 años no es nada. Que se lo digan alguno de los que está aquí y que se lo digan alguno de los que está en Mozambique. 20 años es mucho si se quiere hacer. Yo me voy con muchas lecciones de aquí y las cosas más importantes ya se han dicho. Pero voy a rescatar una que ha dicho Leire y es, siempre hablamos de la aportación, hemos oído hablar también de que hay que ser rentables y es un concepto importantísimo. Yo he seguido el primer consejo, que tenía un guión y lo he tirado, como has dicho tú, lo he dejado en el cajón, porque sí es verdad que me ha emocionado cosas que he escuchado. Y Leire decía, tenemos que tener en cuenta lo que nos llevamos. Y lo que nos llevamos es mucho, precisamente para valorar lo que tenemos aquí, que como decía Íñigo, es mucho. Entonces yo simplemente daros las gracias a todos, darle las gracias a María por venir a todo correr también, a todos los que habéis tomado parte en este evento y sobre todo, como decía Íñigo, a los cooperantes, a los que os arremangáis, a los que vais allí, a las ONGs y a la gente que realmente se pone. Necesitamos más gente como esa. Eta benetan, gauzak asko egin die, baina hemetik aurrera askoz gehiago egin behar dugu. Orduan, etorkizunari begire, neuge Paul esan duen modun, aber egize bada, eta ber danok alkar joaten bagara. Neu beste gauza bat ikasi dut gaur, eta Eusko Jaurlaritzak esaten da auzolan. Hemen ikasi dugu orain dia 20 urte, batzuk buruen ja argi daukie gure auzoa ez dala hemengoa bakarrik, mundua baizik. Eskerrik asko danori, eta oin, suposatzen duzu ezer tokaten dala, ez da, amaiera emoteko. Bai, ez da? Josuk, hola neuki deu. Bai, Hau izan da sorpresa. Bai, gonbidatuko ditugu Abatanoko taldeko kideak, ekitaldiari amaiera emateko ba azken abestia. Oso ondo, eta gero argazkitxo bat be bai enbiu, ezta? Bueno, a ber, venga, ba, aurten hemen zera parte hartzen duzun, vamos a tomarnos una foto también con el coro. Si alguno se anima a cantar y se la sabe, pues también vale, ¿no? No, no, yo no, desde luego. Bueno, zeu urten bizara be bai, ezta? Argazkian ateratzera.